Esan gaurko egunean, berriro ere beste maiatzaren batean hemen gaudela kalean, mobilizazioetan parte hartzeko prest eta langileen eta lana egin nahi duten eskubideen defentsan. Uste dugu, askotan instituzioetan lan egiten dugun bezalaxe ere, kalean ere langileen eskubidea defendatu daitezkela eta zentzu horretan ere animatu nahi dugu hain zuzen ere jendea, bai sindikalgintzan eta bai kalean hain zuzen ere langileen eskubideen alde eta ematen ari den murrizketa guztien kontra ere kalean lana egiteko eta borrokatzeko. Eta bigarrenik guretzat gaurko egunean bereziki azpimarratu nahiko genukena da, maiatzaren lehena oso egoera eta kontestu berezi batean burutzen ari dela. Aste honetan bertan jakin izan dugu hain zuzen ere langabeziaren azkeneko datuak, eta datuien araberan, Araban eta Bizkaian ia 20% langabezia dago ja bi herrialde horietan, egoera oso larria da. Pobreziaren datuak ere etengabe publiko egiten ari dira, azkenekoak hain zuzen ere arartekoak publikoak egindakoa. Eta zentzu horretan, nolabait azpimarratu nahi duguna da, egoera horren aurrean eta datu horien atzean persona daudela, emakumea daudela, umeak daudela, etorkina daudela, eta egoera larri honen aurrean reakzionatu behar dela. Eta gure ustez, gobernua, kasu honetan Urkulluren gobernua, ez dago ezer egiten ari horrelako egoera baten aurrean. Egiten ari den gauza bakarra da, zelofanez estalitako planak aurkeztu, baina gero irekitzen ditugunean, ikusten dugu ez dagoela hor inolako irtenbiderik, inolako planteamendurik, eta funtsian egiten ari dena da Bruselas eta Madridetik inposatzen ari diren murrizketa guztia poliki-poliki hemen ere aplikatu, aipatzen ari garen ondoriokin. Eta hori egiten ari da, erabakitze eskubiderik ez duelako herri honek, bere politika ekonomiko eta sozialak ezin ditugulako erabaki, eta beraz Urkullu behingoan egin beharko lukena da zelofanezko plan horiek alboratu, eta behingoan gure politika ekonomiko eta sozialak erabaki ahal izateko behar dugun erabakitze eskubideen alde lana egin eta bestelako eredu sozial eta ekonomiko baten norabidean urratsak ematen hastea.